sustatzea. Eta diskurtso politikoek immigrazioa instrumentalizatzen ez dutela, eta gorrotoaren bidez haustura soziala sustatzen ez dutela zaintzea. Haur minbizidunen nazioarteko eguna dela eta Elkartasun Iparmartxaren 10. edizio egin dute asteburuan Donostian. 1000 lagun inguruk hartu dute parte, inoiz baino jai girokoagoa izan da. Egun eguzkitsua Batuka da lagun eta Star Warseko pertsonaia mitikoak ere bertan. Aspanogi adingabe minbizidunen familien Gipuzkoako elkartea da. Helburu nagusiena adingabe minbizidunaren eta bere familiaren bizimaila hobetzea da. Gaixotasunaren berri ematen den unetik beraien beharri erantzun bat emanaz. Gaixotasunaren prozesu guztian zehar eta ondoren euskarri eta akonpainamendua ematen saiatzen dira. Nazioarteko eguna eta haur minbiziaren kausa ezagutzera emateko Aspanogi Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera aurrera eraman du 10. urtez Elkartasun Iparmartxa. 10. edizio hau Aspanogiren 25. urteurrenean egin dute. Hori dela eta aurtengo leloa 25 urtez piraten alde martxan izan da. Emozio handiko ekitaldiak izan dira aurten eta Gipuzkoako herritar mordoxka batu dira Elkartasun martxara. Gizartearen partaietza bultzatzea helburu duen Elkartasun ekintza honek haur minbiziaren aurka indarrak batu nahi izan ditu. Aurten gainera ez dute afororik ezarri eta ez da osasun segurtasun protokolo berezeri jarri. Goizean eman zitzaion hasiera Iparmartxari. Aurretik Zurriolako hondartzan pirata eta familien laguntzarekin mosaiko bat egin zuten, nazioarteko eguna eta Aspanogiren urteurrena irudikatuz. Eta gonbidatu bereziak ere izan ziren, Porrotx eta Legion 501 laguntzaile inperialak besteak beste. Asteazken honetan ospatuko da haur minbiziaren nazioarteko eguna, eta gogoratu behar da haurren minbiziaren 30 kasu berri diagnostikatzen direla urtean Gipuzkoan, eta 100 gora Euskal Autonomia Erkidegoan. Nafarroako parlamentuak maineru eremu mistoan sartzeari uko egin izanak herritarren amorroa piztu du. Udalbatzak aho batez eginiko eskaera, hau da, maineru eremu ez euskaldunetik mistora pasatzeko eskakizunari ezezkoa eman zioten PSN eta Navarra Sumako parlamentariek otsailaren 2. Hauteskundeak iritsi aurretik euskararen foru legean aldaketak egiteko momentua proposa ez zela argudiatuz. Gertatutakoa salatzeko eta euskararen legearen izaera baztertzailea salatzeko elkarretaratzea egin dute asteburuan maineruko udalak eta hor dago plataformak. Legean ez euskalduna deituriko eremua sortu zuen, izenetik bertatik bere asmoa baztertzailea argi ustea zituen. Bada, maineru esan du ez duela bazterketa horren parte izaten jarraitu nahi, eta bere hitza errespetatzeko eskatzen du. Maineru inguruko herriak eremu mistoan daudela kontutan hartuta, maineru kanpoan utzi nahi izateak ez hankarik ez bururik izatea salatu dute herritarrek. Izan ere bazterketa honen ondorioz, maineruko eskolak itxi behar izan zuen eta euskaraz ikasi nahi duten umeek garesera joan behar dute. Azkenean, gu gara beste herri bat bezalakoa, ez dago ezberdintasuni gure herria eta Zirauki ondoan dagoela edo Mendigorria edo dena delako bezala, orduan ez dugu ikusten inolako zentzurik honetan. Maineru bezalako herri txiki batean euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubidea bermatu dadin eta batez ere herritarren hitza errespetatu dadin aldarrikatu dute. Euskal herritarren berotegi efektuko gas isurketa batez beste mundu mailakoaren ia bikoitza da. Ondorio hori eta beste hainbat bildu ditu gaindegia behatokiak ezagutzera eman duen adierazle galeria nagusiaren txostenean. Gaindegiak 2007tik urtero eman ditu argitara datuok, baina oraingoan ohiko demografia, ekonomia eta gizarte atalak lantzez gain, lehen aldiz bildu ditu ingurunari buruzko datuak. Atal berri horretan aldaketa klimatikoa, airearen kutsadura, hala nola Euskal Herriko energia eta elikagaien kontsumoa eta jatorria landu du. Atal berriko zifren arabera, munduan biztanleko berotegi efektuko gas gehien isurtzen duten herrialdeak Katar, Kuwait, Bahrain, Arabiar Emirerri Batuak, Kanada, Luxemburgo eta Saudi Arabia dira hurrenez hurren. Euskal Herriaren kasuan CO2 gutxiago isuri zen biztanleko, zehazki 8,8 tona. Hala eta guztiz ere urte horretan bertan mundu mailan batez beste 4,5 CO2 tona isuri ziren biztanleko. Euskal Herriak beraz mundu mailako isurketa ratioa ia bikoiztu zuen.
Energia kontsumoari erreparatuz gero, osasun larrialdiak eragindako atzeraldi ekonomikoaren eraginez, 2020 urtean energia kontsumoa 9,9,2 murriztu zen Euskal Herrian. Europar Batasunaren kasuan murrizketa hori 5,6koa izan zen. Beraz, Euskal Herriko biztanleko energia kontsumoak beste behin ere Europar Batasunekoa gainditu zuen. Kontsumo horren oinarrian Euskal ekonomiaren nortasun industriala dago. Petrolioa da bestalde energia iturririk garrantzitsuena Euskal Herrian. Petrolioak energia kontsumo osaren 43% hornitu zuen 2020 urtean. Elektrizitateak eta gas naturalak kontsumoren 24% eta 22% urrenez urren. Eta azkenik energia berriztagarriek kontsumoaren 9%. Gasteizon, Naenkomer, Arabadendak eta Kutziko Tazkeroak elkarteek eta El Bulebar Merkataritza guneak aste honetan hasi dituzte indarkeria matxista prebenitzeko prestakuntza ikastaroak. Udan udaletzeko berdintasun zerbitzuak ekimena aurrera eraman zuen eta kanpaina horren barruan kokatzen dira ikastaro hauek. Izan ere, udatik ostalaritzako eta merkataritzako elkarteekin batera landu dituzte. Gasteizko udalaren asmoa da genero indarkeriako printzipioei buruzko oinarrizko prestakuntza eskaintzea. Hala nola indarkeria matxistako egoerak eta horien aurrean jarduteko ekintzak identifikatu ahal izateko tresnak eskaintzea, sentsibilizatzea eta indarkeria matxistako kasuei arreta emateko dauden baliabide buruzko informazioa ematea. Sareak eratu behar ditugu eta adierazi ziguten interesa kontuan hartuta, konpromiso kolektiboa eta individuala uztartuko dituen aurrepauso hau eman dugu. Ikastaroak otsailaren 13an hasi dira emakumeen etxeko ekitaldi aretoan eta aurrez aurreko eta online formatuan eskainiko dira. Abiadura handiko trena tunel baten bidez iritsiko da Bilbora Nerbioi ibaitik Abandoko lurpeko geltokiraino. Alegia Basauriko Lapatza behin-behineko geltokitik Abandorako 6 kilometroko ibilbidea tunel baten bidez egingo da. Halaxe adierazi du Garraio Mugikortasun eta Hiri Agenda Ministerioak. Honek behin betiko onartu du Euskal Autonomia Erkidegoko trenbide sare berriaren informazio azterlana. Bilbo Abandoko sarbide korridorea eta geltokia horrela egitea erabaki dute informazio azterlanaren eta ingurumen inpaktuaren azterlanaren ondorioak ikusita, eta informazio publikoaren eta audientziako espediente fasean jasotako alegazioak eta txostenak aztertu ondoren. Ministerioak, Adifek, Adif Abiadura Handiak, Eusko Jaurlaritzak eta Bilboko udalak lankidetza protokoloa sinatu zuten 2022ko otsailaren 9an. Bilbora abiadura handia iritsiko dela bermatzeko beharrezkoak diren jarduketa koordinatu eta bultzatzeko. Baita udalak geltokiaren ingururako aurreikusten duen hirigintza eraldaketa ere, baina eperik eta aurrekonturik ezarri gabe. Orain onartutako informazio azterlanean ez da zehazten obrak noiz egingo diren, baina 776 milioi euroko aurrekontua ezarri da. Eusko Jaurlaritzak bere gain hartuko du proiektuaren obra zibila. Horrela finantzazioa aurreratu eta lan zati bat gauzatuko du, baina ondoren Espainiako gobernuak dirua itzuliko dio kupoaren bidez. Onartutako dokumentuan ere Bilbo Abando lurpeko etorkizuneko geltokiak inguruan ahalbidetuko duen eraldaketa definitu dute. Hala nola 38.000 metro karratu berri sortuko dira erabilera publikorako, eta beste 28.000 metro karratu etxe bizitzak egiteko eta jarduera ekonomikoetarako. Horrez gain San Francisco eta Bilbo Zaharra hiriaren erdigunearekin lotuko ditu, orain trenbideguneak banatzen baititu. con un presupuesto de 95 millones de euros y sin duda será la obra viaria más relevante y más compleja que afronta Navarra en estas últimas décadas.
Una obra que permitirá cerrar una deuda histórica con los más de 22.000 navarros y navarras, vecinos de las zonas de Baztán y Bidasoa. Otsaiaren 6tik ekainaren amaiera arte Donostiako pasealeku berria itxita izango da. Urgulmendiaren hegala egonkortzeko obrak hasi dituzte, beraz itxita egongo da oinezkoentzat zein ibilgailuntzat uda hasiera arte. Hala jakinarazi du Donostiako udalak. Eta guztira 726.000 euroko aurrekontua izango dute dan hauek, eta 20 astetako epea aurre ikusten da. Segurtasun arrazoiak direla eta itxi dute. Izan ere azken hilabeteetan luizi batzu gertatu dira eta hormigoizko horma bat jarri behar izan da babes neurri gisa. Horrek daukan helburua da, momentu honetan paseo berrian hormigoizko pareta batekin babestua dagoen gune guzti hori birgaitzea, segurtasun neurriak hartzea eta hormigoizko pareta hori kendua izatea paseo berria bere horretan usteko. Hori ala lanak bi atal nagusitan banatu dituzte. Alde batetik mendiegala oroar egokitza proiektatzen da, kable bidezko aingurak eta iraunkorrez ainguratutako horma bat eginez. Eta bestetik buloiez ainguratutako sare indartu bat jartza proiektatzen da, pasealeku berrira zati txikiak erorrez daitezen. Horrez gain kalte nabarmenak dituzten bi kontrahorma konpontzea aurre ikusten da, baita muga orekan dauden harrezati handien ainguraketa puntuala ere. Esan bezala ekainaren amaieran aurre ikusten da pasealeku berriaren irekiera. Adegi patronalak, ELA, LAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko bigarren bilera izan zuten ostiralean eta sindikatuek patronalari aurpegiratu zioten proposamenik ez egitea. Langileen ordezkariek argi dute erosahalmena bermatzea ezinbestekoa dela. Izan ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak emandako datuen arabera, industria sektorea joan den urtean 14% hasi zen. Horregatik sindikatuek adierazi dute aberastasuna banatu behar dela. Hurrengo bilera martxoaren batean izango dute eta labek dagoeneko mobilizazioak abiatu ditu negoziazioan eragiteko. Gainontzeko sindikatuak prest agertu dira negoziatzeko eta ez dituzte baztertzen protestak. Hoxe, gure sorpresako baita, patronala bigarren aldiz, etorri da proposamenik gabe. Komunikabidei esaten egonda aste honetan zehar oso beharrezkoa zala negoziazio hau aurrera eramatea, baina bestalde ikusi duguna izan da justu kontrakoa. Lankarrak badaude, irabazik handia eta dividenduk banatu dira, eta orduan aberastasunan banaketa justo bat itia eta KPI-an referentzio hori guretzako garrantzitsua da. Gu lehenengo egunetik esan dugun bezala negoziazioari zabaldu egin diogu bidea. Zentzu honetan argi eta garbi esan dugu ere mobilizazioak behar baldin badira, mobilizazioak egongo direla. Akordio bat nahi baldin badeu, borroka izango dala akordioa baldintzauko don modu bakarra. Berriore, milaka lagun kalera atera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Elisabeth Borne, Frantziako lehen ministroak proposatutako pentsio erreformaren kontra egiteko. Baionan 25.000 lagun batu ziren eta hurrengo hitzordua hiren 16an izango dute. Izan ere, egun horretan boska daitekeelako erretiro adina 62 urtetik 64 urtera igotzea. Zehazki punturik kritikatuena da.
actúa por 5 delitos. Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Brindemos hoy por un cine más inclusivo y con cuerpos de todo tipo. Rodrigo Sorogoyen. Pues Asbestas se convierte en la gran triunfadora de la noche. Mejor película, mejor música, mejor actor protagonista, mejor actor de reparto, mejor fotografía. El Goya al mejor actor revelación es para... ¡Telmo Irureta! Y gracias también a David, que es mi personaje, porque es un guiño al derecho a la sexualidad de las personas con discapacidad. Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Poco más os puedo decir. Os voy a decir que brindemos hoy por un cine más inclusivo y con cuerpos de todo tipo. Hondamendia Antzeslanak denok bizi izan dugun egoera kontatzen digu hainbat ikuspuntutik. Zaldibarko Luizian hasten da istorioa eta pandemiaren oroitzapenak gogora ekartzen ditu. Horrekin guztiarekin lanak azken urte hauetan ikasitakoari buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu. Hasten da hori Zaldibarko Luiziarekin, kriston tragedia izan dena, beste tragedia bat getuko zaio dena pandemia, eta hori dena biribiltzeko izango da iauteriekin ea nola birasmatzen dugun elkar bizitzen. Esan zuen gintzan, zelan tratatzen ditugu gure langilegoa bebai. Eta zelan pandemiak bata bestearen gandik urrundu gaituen eta zezaia izan den elkarrekin egotaren goxotasun hori erabiltzea bizitzari aurre egin alizateko. Badakizu izan den oso barregarria, pandemiaren garaiko gauzak kontatzen hasi ginenean eta hori oholtzan jartzen hasi ginean, begiratzerakoan konturatu gara oso barregarria dela. Osea, ezerrek ezeukan zentzurik. Orduan, adibidez horri indarra eman diogu. Eta bada gero izaera kultural bat. Gure antzerkia, euskal antzerkia da. Eta gure komunitatean gauzak krudelenak ere humorez kontatzen dira, begira bertsolaritzak duen gaitasuna, gauzarik latzenak kontatzeko eta batzutan humore puntu batekin. Eta personaje bat baino gehiago daukasunean, apur bat historiaren kontzientzia daukasunez, konturatzen zara zu historioaren parte bat zarela. Eta parte guztiek daukate garrantzia. Eta parte guztiak alik eta hoberen egon behar dute eginda. Eta orduan horrek laguntzen dizu, personaje bakoitza askoz ere sakonago ulertzen eta interpretatzen. Nire ustez problema da zergatik planteatu behar dugu galdera hori, euskaldunak baldin bagara. Euskararekin gertatzen zaiguna da
ez dagoela espazio bat gu izateko, gure bizitza bizitzeko, eta bueno, nik uste dut plazerraz jende asko bere bizitza ematen duela hori bultzatzeko, baina gauza natural bat izan beharko litzateke. Milaka dira urtero sagardotegira joaten direnak, ohiturari eutsiz eta txotxarekin gozatuz. Sagardoaren lurraldean eta Hernanin zehazki oso errotuta dagoen usadioa da sagardotegietara joatea sagartaz lagun artean edota familiarekin gozatzera. Hala ere ohitura horrekin batera badira ohiko bihurtu diren beste jarrera onartezin batzuk, eta horiek ez dira sagardoaren kulturaren parte. Ohikoak bihurtzen ari dialako, milaka pertsona Hernanira etortzen dian hontan sagardoaren aitzakipean, jokabide matxista, arrazista edo hernaniarren elkarbizitzaren kontra dijoazen jokabideak eta izateko, ez. Testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Eta horrekin pixkat irudikatu nahi deguna da, sagardoaren kulturaz gozatzera datozen pertsonek ez dezatela hori erabili, onartezinak dian jokabideak erabiltzeko. Horregatik aurtengo kanpainan erasoetan baino jokabideetan jarri du azpimarra, ulertzen dugulako jokabide matxista eta arrazista horiek direla, gero eraso zehatzak gertatzeko baldintzak sortzen dituztenak, ezta? Gainera ikaragarria da txotx garaiaren inpaktua. Sagarotei edo txotx garaia hasten danetik pixkanaka asteburuz asteburu datoiek gorantz guten dira, eta martxoa erdialdea izaten da pertsonak gehien edo jende gehien etortzen dana. Eta Hernanin, azkeneko datua 2000 eta emeretzikoa daukagu, pandemia horretiko datua, eta da, martxoko larun bat batean 78 autobus Hernanin egon izatea, ez? Egoera ikusita, udalak zenbait neurri berezi hartu ditu. Hala nola udaltzaingoen kopurua bikoiztu dute, komun publikoen eta autobus zerbitzuen eskaintza handitu dute, eta horrekin batera indarkeria sexistaren aurkako gune bat ezarri dute. Beraz gogoratu sagardo denboraldia gozotzeko gunea dela, baina ez da onartuko jarrera matxistarik, ez arrazistarik, ez errespetu gaberik. Baina arbuiatu iten ditugula onartezinak dian jarrera horiek guztiak. Badamabi terdiak heltzear direla, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurean Pilar Garaialde, Egiari Zor Fundazioko kidea dugu gurekin. Ondo etorri, Pilar? Egunon, eskerrik asko, ongi etorri baita. Tira, gaur otsaiak 13 ditu, eta Euskal Herrian torturaren aurkako eguna ospatzen da, nolabait esatearren. Atzo gainera Egiari Zorrek zizurkien egin zuen ekitaldi nagusia, ez? Torturaren aurkako egunaren baitakoa, nola igaro zen eguna? Zizurkien izan zen atzo, urtero bezala, eta Jose Arregi pixkat ikur da, ez da hildako bakarra, baina gaina gertatu zen bezala eta oso dokumentatu gelditu zen eta hori hartzen da. Baina bezperan baita ere Intxaurrondon, Donostiko Intxaurrondon, Donostiko Intxaurrondon, egin genduna gerraldi bat, 500 inguru bilduta pixka bat aldarrikatzeko
eske 5.369 torturatu die Euskal Herrian, zehatuta daudenak, zientifikoki eta IBAK Euskal Kriminologia Institutuak egin duen ikerketaren ondoren 5.369, haietatik 1.068 Nafarrak dira, eta 4.311 Euskal Elkarte Autonomokoak. Eta orduan agerraldi hori egintzen, pixkat gogoratzeko eta gaina esateko, honek ez du izan behar, hau ez da amaiera, hau abia puntu bat izan behar du, zeren torturaren gaiari eman bertzaio erantzun integral bat eta konponbide bat, bai. Gehiago gertatu ez dadin, bai. Izan ere, 52 urte betetzen dira, Josi Arregi hil zenetik, poliziaren torturapean hil zen, 9 egunetara, garai horiek gogoratzeko eguna ere bada. Bai, noski dudarik gabe, bai. Eta orduan, ala tokatu zen, eta grafiko bat atera ali izan zen, oso egun gogorrak izan ziren denentzat, eta zer esanik ez, bere inguruarentzat, bai inguru politikoa, bai soziala, bai familikoa. Eta, baina gero pentsa, hor izan zen epaiketa, eta 50 bat zehatu zituzten, 3 bakarrik kondenatu ziren, eta haiek indultatu egin ziren. Horre, Felipe Gonzalezen garaian izan ziren indulto horiek, okerrez, banabil? Ez da gizazki Felipe Gonzalezen edotzen, baina PSOE gobernantzegoela bai. Bai, ez da, ina ipatu zu ez, 5.369 daudela esan dezagun, lista hori torturatuen lista horren ikerketak ez, 5.300 piku horiek zenbatu dituztela, baina ere badira gehiago ez, torturatuak izan direnak, eta hor zigortu gabeko krimen sistematiko bezala salatu duzue torturen afera. Bai, tortura sistematikoki aplikatu da. Eta gaina horretarako egon da estatu makinaria bat hori albidetu duna. Ez da? Eta noski askozaz gehiago, bai. Badago jendea bere momentuan, oso zaila da, olako bizipen bat berriro birbizitzea, ez da? Eta ordungoa kontatzea, eta hori oso gogorra da, eta askok ezin izan dute, ez? Baita ere, lehen kontatu dutena, Josi Arregin torturaren inguruan epaiketakin da gertatu zen, da baita ere, sinesgarritasun falta bat ere bai justizian eta zenbait instituzioetan, ez da? Baina, ari da nolabait emaitza hauek ikusi eta pixka bat konfiantza rekuperatzen, eta txosten horietatik ondoren gehiago azaldu dira, eta gehiago azalduko dira, Kriminologia Institutuak berak garbi ikusten du, ia amaiezina izango dela, asko hilda daudelako, baita ere gertatuko da zenbait lokalizatzea zaile izango dana, zeren datu basea oso eukitzea ez da erreza. Orduan hemendik nik ez dago aprobetxatu nahi nuke animatzeko norbaitekin kontaktatzerik ez balin bada izan eta kasu hortan balin badago bajarde dila harremanetan eta ez bere testigantza emateko. Oso importantea da ikusteko zertainoko eragina izan duen horrek, zertainoko krimena izan dan, eta gaina izan dela estatu makinaria oso bat zegoelako hori albidetzen zuna, ez da bakarrik poliziak izan. Eta tortura ez da gauz bat atxiloaldien hasi eta atxiloaldien amaitzen den zerbait. Horrek eragine du bizi guztin eta eragin mota asko, izan lehizke eragin fisiko eta psikologikoak, ez da? Eta adibidez, erreparazio integrala behar dela esaten dugun hortan, beharko litzateke psikologia alderritiken ere baliabideak jartzea, zeren gaina oso profesional gutxi daude hortan adituak direnak edo hortan espezializatuta edo hori tratatzen jakingo luketenak eta, ez da? Eta osasun publikoan ja zer esanik ez, bat ere ez, ez da? Eta erreparazio hortan baita ere, adibidez, torturapean jasotako adierazpenak ez daitezela erabiliak izan gero epaiketan, ez da? Hori oso importantea da. Gero gainera aitortzaren eta errepazioaren aldetik, justizia bera erreklamatzerako orduan, kasu honetan ez zer du esateko Egiari Zor Fundazioak, zeren eta azken batean erantzunkizuna bera ez da ez du inork bere gain hartu gura izan urte luzetan. Torturarekin amaitzeko, apuntatu ekarri ditut, ez ahaztutzeko, batetik, torturaren erabilera prozesala eten behar da, inkomunikazio, atxiloaldi inkomunikatuekin bukatu behar da,
egin behar da baita ere hausnarketa sakon eta serio bat, ze polizia eredu nahi dugun, estatuko indar polizialek Euskal Herritik atera behar dute. Torturapen hil diren 14 lagun horiek behar dute berariazko aitortza bat. Baita ere, heldu behar zaio emakumeek jasan dugun duten gehitzen zen, ez da, orain diken bortxaketa sexista, machista, patriarkal, oso berezi izan dena emakumetan, hori kontuten eki behar da, eta horre ere landu behar da. Baita ere, lehen esatezen duna, inguruan hori albidetu dutenek beren aitortza eman behar dute, indar politikok ere bai noski, eta beren menpe zeuden polizioiek zehatu duten, praktikan jarri duten tortura hori aitortu behar dute publikoki adierazpen bat eginez. Eta inongo dudik gabe, baita ere memoria alorreko politikatan sartu behar da torturaren gaia. Osea, ez da gauz bat tortura eta bestetiken memoria politikoa, ez. Txertatu behar da hori ere. Bai, gako pila bat eman dituzu orain hor, eta horietako batzutan sakontze aldera, Nafarroan esaterako, orain gutxi kriminologia institutuak, Nafarroako lurraldeko torturatuen txostena eman zion gobernuari, hor 1000-tik gora, 1068 torturatu zenbatu zituzten, esaten zuten, lehen ere aipatu zuen nola ikerketa hauek ez dauden bukatuta, eta, ziurrenik eta pertsona gehiago badirela. Eta hor, kasu honetan, Nafarroako gobernuan, edo bintzat PSN alderdian aldaketa bat bai eman da, ontzat hartu baitute txostena bera, zer aldatu da, azken urteotan politikarien partetik? Pentsa zenbat hamarkada, eta zenbat hamarkada eraman ditugun esanez tortura praktika sistematiko bat zela, ez da? Eta hor, Nafarroatik, estatutik, elkarte autonomotik, baita ere, alako okazio bat egon da. Baina, agian eitaren jardueran amaierak ziklo berri bat zabaldu du, eta agian instituzioak ez dute beste biderik izan hori aitortuta horri heldu beharra, ez da. Eta era oso positiboan eta oso beharrezkoa zen eran ikusten duguna gainera. Bai, ez da ipatu duzu, etaren desagerpenak berak bide berriak ireki dituela, eta orduan espero ditzakegu adierazpen gehiago datozen urteetan edo hilabetetan. Ez dakit espero dezakegun galdatu egintzet, exigitu behar da. Reparazio bidean, ez da bakarrik txosten honek eman duen egi ofiziala eta honek azaleratu duen egoera, ez. Hori albidetu duten instituzioek, indar politikoek, ardura izan dutenek, aitortu behar dute publikoki eta zehazki, tortura zehatu dula, eta egin diguten mina aitortu behar dute. Gainera, azken hilabetotan Nafarroan esaterako torturatuen sareak berak indar handia hartu du, agerraldi hainbat ikusi izan ditugu, badu importantzia ere talako ekimenak sortzea. Bai, garrantzia handi du, bai. Eta hemen esaten ditenen, elkarte autonomoan ere, torturatu, subjektu politiko azkenen torturatua da, ez da. Eta hor, hasi dira movimentu batzuk, Nafarrokoa ikusita, eta lehendiken ere ikusten zen beharra, baina horrek pixka bat mugiarazi du, eta oso beharrezkoa da, bai. Beraz, espero genesake agian beste lurraldetan ere antzeko ekimenik, edo behintzatez horrek bultzatzeko aukerak badira. Bai. Eta etorkizun laburragoan edo zeagoan ikusiko direnak, bai. Eta gero, Nafarroako kasuan zein Bizkaia, Araban eta Gipuzkoan ikerketei begira torturatu askok, lehen ere aipatu zu apur batez, batzuk hilda daude, beraz testigantza horiek ezin daitezke jaso, baina tira ez kosta egiten dela ere, torturatuen kasuan ikertzea edo jendeak eurak ere euren testimonio hauek azaltzea, zergaitik gertatzen dira halakoak?
Lehen aurretik ere aipatu dut tortura ez dela atxiloaldin hasi eta bukatzen den zerbait, norberari eragiten dio, inguru politikoari eragiten dio, inguru sozialari eragiten dio, eta hor gelditzen da kalte omin psikologiko garrantzitsu bat ez da. Eta orduan, berriro, ura bera atera, berriro zehatzea, askotan oso zaila da. Oso zaila da, oso gogorra delako. Baina beste alde, kontutan eduki behar da, zertainoko garrantzia duen horrek, ez da? Eta zein, garrantzia handia du jakiteak zer gertatu den, beste gauz askoren artean, berriro ez errepikatzeko bideak jartzeko, ez da? Eta hori ulertzekoa da zenbaiten mina, bai, noski nola ez ba izango ulertzekoa. Baina beharrezkoa ere bada testigantza horiek dena jasotzea. Hala ere, behintzat bada pozgarria ez? Batzu gai edukitza eta mai gainean jartzeko afera bera. Bai, gaina hor Istanbulgo protokoloa eraman da, era zientifikoan egin da, eta orduan hor ezin da esan bai honek zer esango zuen, ez. Adituek egin dute, hor ez da... Eta hori egi ofiziala da, eta ukaizina. Bai, ez, taipatu dugu agian Euskal Herriko gobernuetatik, ez, badela jarrera aldaketa bat azken urtei begira, hala ere, Espainiako gobernuari ez, zer exikitu altzaio gaur egun? Estatuari, eta egia da, elkarte autonomoan, Euskal Elkarte Autonomoan, eta Nafarroan badaudela aldaketak, baina baita ere badaude ardurak, ez da? Eta eskatuko nuke egin dezatela aitortza bat, esanez, ze min ere egin duten, tortura praktikatu dela, esan dezatela makinaria oso bat egon dela, eta har dezatela ardura, bidea jartzeko hori gehiago gertatu ez dadin. Eta estruktura hori dana, desegin dezatela. Eta egon behar diren, legaldak eta baita ere, inkomunikazio, atxiloaldien komunikatuak, bide ematen du edo zertarako. Gainera, epai mingarriak iristen jarraitzen dute, ez? Orain gutxi esaterako Iratxe Sorzabalen epaia berretsi zuen epaitegiak, ez nola uler daitezke halako erabakiak? Supremoak. Gaina, ez dago goragokoik, ez da? Espainin zean eskala horretan, eta argudiatu dutenetako bada, epaitegian ez dela frogatu torturarik, ez? Eta esaten duzu, onuk erabiltzen duen protokolo bera, Istanbulgo protokoloa erabili zen, ikusteko Iratxe Sortzabalek esaten zuena egia zela, hala frogatuta gelitu zen. Frantzian ezarri zitzaion kondenan kontuten eduki zen hori, eta hemen berriz, ez da izan horrelakorik, eta pentsa ze kondena etorri zaion, eta Iratxena berria da esan nahi dut oraintxe ratifikatu delako Supremoak, ez da? Eta zenbat gehiago egon diren gainea, torturapean jasotako, adiz, edo zer gauz esan lehike torturapean. Osea, ez da inungo tontakeria, edo zer gauz, ura bukatu dadin, edo hil nahi duzu, edo ura bukatu dadin nahi duzu, ez da? Eta horri helduta etorri dira kondenak, horri helduta lotu dira beste batzunak, eta erabilera prozesalak eneten behar da gaina, legez kontrakoa da. Eta horri nola egin altzaio horre izan ere, aspaldiko eskaera bada ez, kontuan hartu daitezen hauek, baina ez da kontuan hartu nahi eta horrek karga handia dauka. Eki behar da erantzukizunaren zentzu, eki behar da ausardie behar du, hori garbi da, eta borondate politikoa. Borondate politikoa hain badao, ausardiak laguntzen du, eta... Eta gero beste batzuei iritzitan, memoria historikoarekin lotuta, orain gutxi mahai inguru bat egin zenuten. Hor adibidez berdinak gurera ekartzeko, edo behintzat ez horrek ere kontuan hartzeko, konta iguztu apur bat. Memoria historikoaren, o memoria demokratika barkatu, memoria demokratikako legeak aurreikusten du lakumbre gelituko dela biktimen memoria gune bezala, ez da. Orduan, hor lantzen hasteko eta pixkat hori nola izan lehiken desetzeko, pentsatu genduen oso interesgarri izango litzekela, beste batzun esperientziak eta ezagutzea. Eta orduan etorri ziren Domingo Sabrantes,
hori da Museo de la Resistencia y Libertad de la Fortaleza de Penitzeko buru. Gaina bertan presa egondakoa, ezagutzen duen. Etorri zen, bideokonferentziaz Maeve McLaughlin ere parte hartu zuen. Hori da Museo of Free de Derriko arduradune. Eta Argentinatiken Santi Bereziartua. Hiruek dituzte esperientzia desberdinak, antolakuntza ez dira berdinak, baina oso interesantea. Baina denek daukate aman komunean biktimak direla hori zehatu dutenak. Antolatu, nola izan behar duen ze eredu, zer antolatu, ze eskaini, nola kudeatu hori dana. Eta hirurak esaten zuten, beharrezkoa dela, biktimek parte hartzea elaborazio horretan. Eta horretarako edo halako ereduak esaterako lakumbren txertatzeko edo behintzatez antzeko zerbaiti bide emateko aukerak badirela uste duzu, zeren badugu gero Gasteizeko memorialaren eredu hori justu memoria elkarteek eskatzen zutenaren kontra ere badoana. Gasteizkok, hala motzen, ez dut ilustratuko Gasteizkokin, Gasteizkok biktima asko azten ditu. Eta hori etzaigu irutzen denik bidea bizikitetza bat errekuperatzeko, ez da? Eta aitortza eta etzaigu irutzen. Irutzaigu beste, ezin dula izan zati importante bat azten duen memorial, gune memorial bat, ez dula betetzen bizikidetzarako behar direnak. Lakumbren, orain jun behar geha, ez da, giza eskubideen alde lan egiten duten hainbat erakundeek, bai biktimak, denen artean hausnarketa sakon bat egiten, zer nahi dugun, eztabaidatu, akordiotara iritsi, lehengoan ikasketa asko jaso genitun, agian beste batzuen realideak eta esperientzia gehiago ere ezagutuko ditugu, eta lan handia izango da, baina interesantea eta bereiziko duena bai. Beraz, ekimenak ondo bidean egoteko aukerak baditu. Hala uste dugu behintzat, bai. Eta, aipatu dituzu ergako batzuk nolakoa beharko luke izan, ez dakit hor beste, nabarmentzeko beste zerbait baduzuen, ez? Memoria gune hori nolakoa izan behar den. Sarreran komentatu gondun ez, behar du sanaziorako lekue, behar du aitortzarako lekue, behar du erreparaziorako lekue, behar du debaterako lekue, behar du pedagogiarako lekue, eta behar du baita ere, eta hortan asko azpimarratzen zuten hiruek bai Domingosek, bai Mif eta bai Santik, zein garrantzitsu edan, datozen belaunaldik, ezagutu dezaten zer izan zen, zer dan estatuaren violentzia, kaso bakoitzen ze egoeratatiken sortu dan hori, eta Domingosek insistitzen zen asko. Jakin behar dute, askatasuna beti borrokatu behar dela. Eta, hoi edanak bete beharko ditu. Izan ere, garrantzia badauka ez, talako zerbait eraikitzeak, baina egia da, belaunaldi berriei transmisioa egite aldera, agian hor, badirela oraindik, lan egiteko arlo asko badirela hor. Bai, asko, eta gaina, garai hauetan, ze ultra eskuindarrek indarra hainbeste lekutan hartzen ari diren honetan, eta zehatzen ari diren honetan, eta justifikatzen ari direnetan, eta eskutatzen denean zer gertatu zen, eta horrek garrantzia handia du, bai, handia. Gero gainera, Euskal Autonomia Erkidegoan, Jaurlaritza alderdi batzuek bat egin dutela memoria demokratikoaren legearen bueltako proposamena 11 aldera. Datu batzuk badira, eresiki agian frankismoekin lotutako, ez dakit, hainbat zigor eta tipifikatu dituzte egin batean, ez dakit zer nolako balorazio egiten duzuen akordio hontaz. Akordio hontaz, prensa bidez jaso detena da.
hor, adibidez esaten dute, ez direla bakarrik hildako kontutan eukiko, baita ere kontutan eukiko direla zaurituak, represaliatuak, emakumeak, baita ere bolondrez internazionalistak, hori dana. Ondo dago. Lege batek efektista baino gehiago efektibo izan behar du, betetzekoa da. Eta, hori nola moldatzen da, nola egiten dan posible, baina ondo ikusten dugu, hori edanak hartzen badituzte, nola ez ba? Ez duzu faltan bota izan zerbait konkretuan? Hori edanak esatzen badituzte, pentsa, itziten egia, 26ko alzamentu fastistatik enona, Eta orain badirudi iritsiko dela. Bai, baina esan nahi dut, hor, zauritu guzti jaso behar baldin badie, represaliatu guzti jaso behar baldin badie. Berezik gero emakume represaliatuk zergatik, oso berezi izan zen emakume ganakoa, hori ere jaso behar baldin bada. Bolondrez internazionalistana jaso behar baldin bada. 26ko alzamentu fastistatik onaino, badago zerregina. Badago zerregina, beraz ikusiko dugu, ez? Zertarako ematen duen. Eta gero bestaletik, orain gutxi, jakinda, Pasaiako Sarraskian hildako senideek, ez, bauzea berriro, gizarteratu nahi dutela, ez? Jendartean ere hortaz hitz egin dadin, gero martxoaren 28an ere okerrez banabil poliziatzuek deklaratu egingo dute, ez? Hau bada albiste onain batean. Oso ona, pentsa, 39 urte Pasaiako Sarraskia gertatu zela, ez? Eta orduan askotan esan ohi dugun bezala, bertsio ofizialak esan zuen, noski komandokoak tiro hasi ziren, eta geok defenditzeko erantzun zutela. Behin baino gehietan esan dugu, audiovisualan garrantzia, eta hor badago dokumental bat Pasaiako badiai buruz, eta hor saltzen da, eundik gora tiro zituzten gorputz bakoitzak, Terriblea. Eta hor Joseba Marinok ikusten denez, internetez zehatzen ari zela, Sebilera, identifikatu zuen, parte hartu zuen geotako bat. Orain epaile berri badago Donostin, horrek bidea zabaldu du, martxoaren 28an, esan duzun bezala izango da errekonozituko dituzten edo ez dituzten ikusteko. Ez da erreza izango, hor dago baita ere Rosa Jimeno era ilegalean atxilotu zuten eta behartu zuten komandoi zita bat jartzea Pasaiako bokan hortan harrapatuta bertan ere hiltzeko. Terriblea, bai, noski, bai, importantea, beharrezkoa. Hori ikaragarri izan zen, eta orduan ere bertsio ofizialak kontatu zuen oso desberdina izan zen. Eta ze beharra dagoen horre egia azaleratzeko, aitortzarako, erreparaziorako, bai, zerrekin asko dago, bai. Eta sorterik hobena hemendik, bai. Bai, ez, bainera hori aipatu zu, ez, 10 urte alakoetatik eta oraindik ere, ez, hori heldu eta geroz eta saiagoa ere bada horiek gizarte eratzea, jendeak, karo, ez ditu horiek buruan orokorrean eta horxe lan gelditzen da egiteko. Pentsa, 39 urte gertatu zirela. Norbaitek horren memoria egitzeko, dozena bat urte inguru eki behar ditu behida zertara guazen, ez da? Zema belaunaldi zeratzen die. Eta horregatik da oso importantea memoriarena. Oso importantea. Eta horregatik gordena izan da, eskutatu nahi izan da. Ez da? Hainbeste gauza izkutatu nahi izan dira. Hainbeste, ez? Eta hori ere bai. Eta oso da importantea belaunaldi berriak eta gaztek jakin dezaten zenbat, hainbeste gertatu da. Hainbeste. Hainbeste gertatu da, oraindik ere ez, erreparazio eta justizia eta antzekoak eskatze aldera bada lan handia, bukatze aldera Pilar, zer da ez, Egiari Zor Fundaziotik, halakoen aurrean zabaltzagorako zenuten mezua? Bizkat, hasiera xamarren esan detena, ez da. Torturaren gaiekin nola egian bati bat, zaren, egon dien estatuak eragindako indarkerian inguruan gauz asko gertatu ez, ejekuzio sumarizimoak, gauz asko. Baina, gaur torturaren eguna denez, torturaren inguruan hori albidetu du makineria desegin behar da. Erabilera judiziala kendu behar da. Aitortza behar du ez bakarrik ibak, Euskal Kriminologia Institutuak atera duena, baizik eta egon behar du baita ere esatea, guk albidetu genduen hori, mina handi egin zen, aitortza ofiziala behar du.
partiduen alderretiken, instituzional alderretiken, behar du baita ere kontuten edukitzea emakumei bereziki egintzaien tortura, matxista, sexista, hori oso berezi izan dena, ez? Horrek ez duzen egina beste gauza batzutatik libre egon dien egin, baizik eta gehitu eginan zerbait izan da. Biktimarioei, adibide, orain arteko legeetan, biktimarioei etzai ezer eskatzen. Horre ere, badago zer egiteko, bai? Bizirik atera, torturatiken bizirik atera diren eire erreparazio integralako bideak eman martzaizkie, horre ipatu da bitan ere, adibide bat, gauza asko dira, zeren, erreparazio baita ere, Damborenea. Nola gutxi izan da, nola, Damborenea, Galen hauzian zer ikusi izan zulako, kondena jasotakoa, Osea, 2.000 euro jasotzen izala hilero, eta hor planteatu zen, kenduko tezitzaion, esatu zitzaion, boskatuko zala, badirudi, ja, kenduko zaiola. Hori ere bada erreparazio bideak. Ez que erreparazio bideak ze asko ditu. Begi asko ditu, eta hori ere bada. Orduan, bada. Eta hori, ez dezagun pentsa, kriminologi institutuak egin duen txosten hori amaiera denik. Ez. Ez da gutxi horik ere. Hori da, hasiera, bide berri baten hasiera, konpromiso asko, eskatuko duna eukitzea ausardia, eukitzea borondatea, medioak jartzea, horretan eskatuko duna. Bada, bide horrek ekarriko dituenei adi jarraituko dugu, mila esker, Bilar gaur gurean izatearren. Eskerrik asko zuei. Zuntzamax Wi-Fi 6rekin. Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Deitu 1740 dendak edo sartu euskaltel.eusen. Irabazten badezu, antzaude, Goia sariak. Jutentzea, ze esango zu? Sorpresa! Goya, al mejor actor revelación es para... Sorpresa! ¡Telmo Irureta! Pues vamos a vivir ahora un momento muy bonito y muy emocionante porque... Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Sanyo, chapeau! Chapeau! Gogoan honean zerbait egiteko azkenean lortzen da. Eta kitxo! Kitxo! Badakizue zer behar duen Euskadik? Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. A meter un poco de caña. Y gracias también a David, que es mi personaje, porque es un guiño al derecho a la sexualidad de las personas con discapacidad. Porque nosotros también
existimos y porque nosotros también follamos. Hola, Laura. Pasa. Te la quito. ¿Cómo no lo hagas tú? Desde que viene se le nota más feliz. Sí, se le ve bien. Eta hasteko hor ikusi dezue, zer izan daitekeen pistatxo hori, Telmo Irureta jaun txit, agurgarria! Bueno, eta berarekin batera, Ekine eta Jeni ere. Guri apurtzu begitzia. Telmo, eskerrik asko beti bezala, plazer bada zurekin hitzein eta lehenengo gauza irriparre bat izatea. Hori da, plazerra bizitzaren aurrean. Eskerrik asko zuai gonbidatzagatik. Gauza pila bat egin dituzu, Telmo, baina orain besteak beste ahoz-ahoz zaude, izan ere Goya sarietarako nominatua zaude aktore berri onenarengatik. To, zorionak. Eskerrik asko, mi esker, pospozik nao. Jo, pospozik, kontatu jazu, lehenengo zure lehen luzemetraia da, eta luzemetraiaren izena La consagración de la primavera. Eta bertan egiten duzun papera, garun paralisia duen persona batena. Nola izan da lehenengo luzemetraia eskaintzea eta prozesu guztia? Iritsi zitean anontzioa kastinakoa, aizean bila neska gazte bat eta mutil gaun paralizia duen mutil bat. Orduan nire jende ezaguna hori ikusita nitaz gogoratu zian, da bihari ziaten, Telmo, igual te interesa. Pues claro, apuntatu nintzen eta gero izan nun bideoiamada bat zuzenariakin eta kastineko neska batekin elkarrizketa moduko bat. Esan zen, arazorik izango zenuke Madridea etortzeko kastina egitea, ez, jungo naiz, da jo nintzen. Da hori, superatu nunean, albeste kastin bat nintzen, da hori, izan da, pixkanaka, azkenean bat personajea nirea izango zela izan ziaten arte, da beste zubidoi bat. Eta zuk uste duzu orain Goya sarien izendapenarekin, ojala ematen badizu, izango zen la leche, baina horrekin irikiko zaizkitzu edo seguruen aukera gehiago egongo dira bai estatu mailan eta bai dena akaso lan gehiago izateko? Nik espero gutxiago ez izatea. Osea, ateak irikitzea, bueno, baina behintzat ez iztea. Ja, ez da broma, aktore honenaren sari, aktore berri honenarena. Bai, hori ondo dago. Bai. Hori oso dago eta kestona ardura. Ez da zer da, aktore berri honenarena. Oso guaia izango zana nik uste, bai, nominatuta egotia ja zure izena aipatzen da, oban ja badakite behintzat existitzen gala. Oban, igual, ja jakin ja, existitzen nahi zela, aukera gehiago dago, bestela baino. Eta Telmo galderatxo bat, irabazten badezu, antzaude Goya sariak. Telmo Irureta, jutentzea, ze esango zu? Wow. Sorpresa! Baina, idea... Gracias al ministerio y gracias a... Imaginatzen. Nire amak esan itxapa ikesartzeko. Ama beti ama, segunda, Bai, lagun batzuk ino nintzen, egoen dela gutxi. Esaten zuten, ama eta ipatu beharko dituzua. Nire amak, aizu, como, ¿no? Nahi utzi bakian. Denak desiatzen aipatzeko behar ezik. Claro, zuk esan ezkeik kasu bat noi, da jun. Ez egia da.
Jo, eske amak dira, bai, amak. Amakin, jongo da ama goia sarietara edo ez da juten, familia ez da juten? Ez, dakau nominatu bakoitzak gonbidatu bat emateko aukera ni representanteak jongo nahi. Claro. Baina dakit nire izeba Elenak lotu du gonbidaben bat. Ze usten den di joala Carmele Solerekin. Claro. Orban, bentsat izeba han izango, ez? Hombre, nola ez da izango izeba, Eta jazkera eta, eske, olako momentutarako dena ondo pentsatu behar da. Ez da bakarrik esatezuna, irudia, eta beste... Pelikulan vestuarion egon zan mutil batek idatzi zin, zoriontzeko nominazioagatik, nahi bari badezu jaztea noiz bait edo, me vas a vestir para los Goya, vale. Si quieres, ya quiero. Ya quiero. Jo, baze ondo. Bere eskutan dago nahi da bilatzen abe, ze markaren bat edo nahi duen. Claro. Así que ingo naiz pixkatoa interesantena. Oso ondo. Ni gauzat galdetu ditzat, bestela errementan, eta baina gauzela arropieri buruz berbetan, biluztu, berriro. Zure pelikulantan, estena baten ikusten dugu, zelan Laurak, Davideri, kentzen dutzen kamisetia. Da, ni beti galdetu behar izan dut, ondako estenatan, ez da apurtxu bet... Da ez da kentzaten den gauza bakarra, Baina zin spoilerrik! Spoilerrak egiten ja. Baina horpegi, ikusten zartzeia dade. Posik esaten da. Bueno, galdera ere horte izin joan, Bueno, da ez. Orain... Eta... Hori, egia da, normalean baino, igual kontzentrazio maila altuago eskatzen duen estena diala, baina gero ondo gelditzen bali badia, badakate goxotasun berezi hori. Galotzieta, ez dagoten lotxarik horretako estenatan? Nik ez dut eukilotza. Ez que nik entzun direkot bebai, aktoriek esaten duela norarte aldan erakutsi, norarte bez. Hori bai. Zornezka bat, gaina euskaduna da. Maitan izena du eta zan koordinatzailea de intimidad. Figura nahiko berria omen da, baina okupatzen da aktorekin hitzein, zer nahi duten, zerekin ez dauen eroso. Zortzen dute koreografia antzeko bat, ikusteko ikusi nahi dana eta ez gehiago. Danakin adostasuna, eta bai izangoa da, igual zinean kaso asko egon dia, igual zuzenariak eta aprobetxatu diana. Bai, aktorei esan gabe eta marra gorriak pasa, ez da? Bai, hor bazpare, figura hori hortia ondo dago. Igual keskatzen bazaitu zerbait, alezu berakin komentatu. Nik ezakitzuk marra gorriak izango dituzun edo ez, edo intimidade koordinatzaileari esango zenion, lasai neska, lasai, biluztu lasai, zalantza dukat, agian zuk emantzen izkion klaseak intimidade koordinatzaileari. Hori ere, akaso? Akaso. Nik esan nion, jake, ezke gorputzak, nire gorputza bezalako ez dira asko ikusten orduan da, como janekatu naiz beti gorputz perfektuak eta politak, komila, esan digute askoan zein dan gorputz polit bat da zein ez dan orduan. Naiz ebai pixkat horrekin puzkatu esan, azertik ala zuria nire baino barkatu ezke hitz egiten ez denez da. Mingaina tonto galitzen zaiz, orduan. Lasai niri ere. Naiz ondo oskatu. Ondo itxuten da, Bale. Hor, interesgarria aipatzen dezun hori, eta gainera, lehen atarikoan aipatu duzu, gainera harreman edo kimika bat badimaukazu lankidearekin, ez? Horrek ere konfiantza gehiago ematen dizu, lasaitasuna, eta gero maitan izeneko, baina, bueno, koordinatzaileak egotak ere, zainduta zaudela, ez? Eta balioan jarri, baina modu ederrean, goxoan, zainduta. Esan dezuna, ea inkomodoa da edo egia da. Askotan ematen du sexu edo estena dianean, jo, que bien lo pasai, da berez ez da hori. Zer gaina nola gozatuko duzu
ekipo teknikoa dena gainean aukita. Claro. Da pixkat egoera tensuagoa, baina bai, pozik gelditu gea eta ezakit zer esan banu. Marra gorriena, daukazu marra gorririk. Zeo zer esaten dezuna, ez nuke egingo. Hau, aktore bezala, ez nuke egingo. Ez naiz ikusten edo denetarako irekia zaude todo terreno bazialako. Nik uste enukela egingo, igual imaginatu, ematen bani maiate personaje bat oso tontua. Digo, es que tontoa anima da, ja algia como aurre iritziak elikatzen. Da, como, ekian dijoa da gaina motza da, ez como